Albista, notizia, honela dio. Hoin dela gutxikoa da hau, lehen urtekoa da. Ez dela hamar urte atzeaz gafo. Hau benetan gertatu da. Bai, hau benetan gertatu da. Lehen urtean. Bigon, bai, Galizian, polizia batek, kalean, patruiatzen egizela, bai? Bere pistola galdu intzun. Galdu? Galdu, bai. Hoidan arriskutsuakin. Bai. Ego zeinek topatzeko ere gero. Claro. Bai, bai. Ba, bueno, galdu zuen pistola, bost eguneko zigorra jarri ziren, soldatik gabe eta lanik gabe. Ados? Da bueno, ordu arte danok astoratu ginian. Nola? Nola galdu du pistola bat polizia? Baina erotu inalga. Baina. Baina. Hau pasa zan Guenkalen. Orain dela 17 urte miren. Agustinek pistola galdu zuen. Austin Powers. Agustinek pistola galdu zuen eta zenek aurkitu zuen pistola pentsatuz gezurretazkoa zala? Xantik. Xantik. Entrenatzen. Benetazkoa da. Kargatu nitago gainera. Ba, aizea. Begira, eh? Balak ere benetazkoa dira. Oan, Guenkalek esana... Ezerrak zuri jauna! Oain, bigarrengo albiste bat, bigarren albistea ja duela gutxikoa da, oindela hilabetekoa, irail hasieran pasazan, hau Los Angelesen. Aha. Eta hau esplikatzeko hobeto krokiz txiki bat ingo. Krokiz bat? Bai. Datorrela krokiza, bueno, garatek da. Garatek egingo du krokiza. Bai, ondo ulertzeko. Bai. Bueno, mutilonek marraztu, bueno. Ba. Ez, idatzi, merdet. Ah, bale, bale. Idatzi. Beira, a ber, kasu hau ere benetan pasazan, Los Angelesen, orduan, gertatzena da, emakume bat dekau, bai. Hemen egia ikusten, irailekoa da, duela hilabete. Emakume bat, nerabe zaroan bortxatu intzuena, bale? Bai. Orduan, hoi, ama izan zen. Bera da, ama izan da, bai. Bai, ama izan da. Bai. Izan zen, duela urte batzuk. Bai. Orduan, hemen... Alaba. Alaba. Bai. Kontua da, ama hau gaztetan bortxatu zuen, bai. Gauza gorra izan zen, droga munduan sartu zen, alaba kendu ziren. Bai. Bale? Orduan, alaba honek gero eukizun, ba, beste guraso bat, guraso adoptiboak esango dugu, bai. Beste ba, aita bat. Bale? Bale. Kontua da, urtea pasadiala, urte desente aurrea pasadia, bai. Alaba hau hasi da ikertzen, bai. Aber ze pasadan Ados. Bere gurasoak zein dian, ze konturatua? Ba, beak ustezuna urtetan pentsatu du bere aita zana, bai. Ez tala bere aita. Aita, ka. Da? Aitona. Aitona. Eh? Toma. Pentsatu zuen bere aita zela, baina ez, aitona zan. Hau pasada, oin dela... Ramon Agirre. Bai, oin dela hilabete, Los Angelesen. Baina 2012an pasazan hau, Guenkalen, eta ama hau, miren... Oh, maia. Eira... Zuzinean. Ostras, bai, bai, ala da. Wow, lanak, txalo bere bat, joan malak egin eze, eh? Inez bortxatu zuten 17 urte zitula, bai. Ama izan zen, hau drogatan ez, baina monja sartu zen, bai. Bueno, Virginia. Beste droga bada. Eta droga bada. Malen, alaba, eta konturatu zen, Amaia. Aita zen, ustez, Ramon. Ramon? Ernesto, ustez, Ernesto? Aita zela, berez aitona zen, zehau zen, Inezen aita. Bueno. Nei Ramonek horrezaten zian, miren, nola zer pehi jarri bat gogoranen aurrian? Yeah. Nola interpretatzen da? Hau ikusteko egila dela, froga batzuk, ikusi bideu. Jarri. 17 urte nituela. Aurdun geditu nintzen. Bortxaketa baten ondorioa izan zen. Zure ama naiz. Jaio zinenean, Ernestok lapurtu egin zintuen. Nire ondotik apartatu zintuzten. Orduan, berriro izango da, Guenkalek esana, Ezkerrak zuri jauna. Kasu horretan, Amaia Ruiz de Galarreta, aktorea zen zure alaba, bai. Eta Miren Gogenolak lapurtu zizun aurra. Miren Gogenola zen, ama paresi zala alako jefa... Ama paresi. Ama paresi zan, eta bai. Bazen gaiztua. Gazteleraz madre superiora esaten dena. Oixe. Bai, bideokoak dia hoi. Sartu ba bideo. Mirentxi, maitia. Bueno, batzen naiz, Guenkalen ezagutu ginenen, seitun konektatu genula, atxeen guztitan hor geundela itzein da itzein. Eta, bueno, Guenkalen nere ama,
eta guain bizitzan laun ononak. Asike horrekin gehatzen naiz, eta bakizu pila admireste izutela, kristona zehala, eta asko maite izutela. Marabillosa, muxu! Mua! Ave Maria Purisima. Txoritxu batek esan dost. Gure kasako programan, atera behar zarela. Txoritxu batek, jangoikuak ez. Te esan doste, ai, pekatarija, zeua etxik errazateko. Eta amena bilba. Erreza, terreza. Esan doste bai, komentu hautzi zendunetik, potxua, meleni soltado zula. Ba, segi hola. Mosu handi bat miren. Apa!